motivazioa hasierakoa izan daiteke bat, baina motivazio landu egiten da. Guk gusten dugu landu egiten dela eta landu egin behar dela. Gaur eguneko ikasleek, garai haretakoek ez bezala, oso erreferentzia gutxi dituzte motivazioa euskararen aldekoa izateko. Esan nahi dut, kasurik onenean, gurera etortzen diren ikasleak, ibili dira erdal ereduetan, A edo B ereduan, beraien ikastetxeetan, beraz, euskararekin izan duten erreferentzia, ba ez da izan oso baikorra. Irakasle, kriston alegina egingo zuten, baina egin dena izan da, ez dakit, euskara baliabide linguistikotxo batzuk jaso besterik ez, baina inork ez die irakatsi, ba gure kantariak ezagutzen, gure idazleak dastatzen, gure jendea ezagutzen, Euskal Herria sentitzen azken finean, orduan, nahiko normala da, inon ez baduzu hori jaso, etortzen zarenean, ba pizkat era horretako motivaziorik ez ekartzea, baina guk uste dugu hori euskaltegira etorri eta euskaltegiaren lan bat gurean behintzat hori bada motivazioa lantzea, ikaslei ikustaraztea, ikaslei eskaintzea, ba kulturekarpenak eta beste, ezta? Ze esan duzu elako, azaldu berri da. Ez mi zutu dertu. Zueko elartu zuen? Nik bai, baina ez, bueno, nik pentsa, nire ustez, funtzionarioaren mentalitatea oso txarra edo, bueno, kalte handia egin dio hori, planari. Ezagutzan desente aurreratu dela azken 35 urteotan eta hor hezkuntzak izugarrezko lana egin du, hezkuntzaren bidez gure gazteek, gure umek euskaraz ikasi egin dute, baina erabilerari dagokionean gure umek eta gure gazteek ez dute erabili. Ez dute erabili, ez daukatelako non erabili, gauzak diren moduan. Bilbon eskaintza guztia espada ere gehiena edo ume gehien egiten dituzten gauzak erabat espainoles dira, erabat gaztelaniaz dira, eta ez dute erabili. Orduan, aukerarik espadago erabiltzeko nekez erabiltzea. Espada familia euskalduna dutenek edo aukera zehatzak egin dituztenak, baina horiek oso gutxi dira. Esan nahi dut, berezko eskaintza dena gaztelaniaz da. Euskara ikasten ari naiz gustatzen zaidalako. Unibertsitate bukatu ondoren, hasi nintzen euskara ikasten, orain dela 3 urte eta erdi gutxi gora bera. Eta bueno, nire asmoa da aurten ateratzea, posible bada. 16 urte neukanean, hasi nintzen euskara ikasten, baina Portugalera naizenez, han ez zegoen inor. Hitz egiten, euskaraz hitz egiten zegoen inork, orduan utzi nion ikasteari. Eta momentu batean, pentsatzen dut posiblea dela euskaraz komunikatzea, eta horregatik hasi naiz berriro, horregatik eta gustatzen zaidalako, doinua, hizkuntza eta inguruan dagoena. Bi ordu egunero, baina gero hemen antolatzen diren gauzak etxaldi bat badago edo dantza tailerra edo txangoak edo normalean nik egiten ditut. Eta orduan ordu gehiago dira.